Aita harritu egin zen atlasa hartu eta boligrafoa eskuan joan nintzaion egun hartan. Itsasotik erretiroa hartu eta gutxira izan zen. Boligrafoa eman nion herritik Rokaileroko ibilbidea zein zen, zehatz-mehatz marraz ziezadan. Mesfidantza agertu zuen, beste lemazain batek itsasoko sekreturen bat eskatu balio bezala, kala eskutu baterako bidea. Egin zuen, azkenean, Frantzian igaro San Jorge kanaletik gora egin eta ipar-mendebalderantz. Horixe zen Rokailerako bidea. Bere esku urduria marrazten ikusi nuenean sentsazio arraro batek hartu ninduen. Ulertu nuen atlas hartan betiko geratuko zela markatua aitak boligrafoz egindako marka hura. Baina ere berean zerbaitek esaten zidan bera ez zela egongo beti. Liburuko marka betiko zela, baina aita ez. Ikara sentitu nuen aita galtzeko izua. Lemazain batek sekula ez ditu bere nebigazio kartak erakusten lehorreratzen denean berarekin batera eramaten ditu erroiluak etxera. Heriotzak ere ez du sekula kartarik erakusten.